epaimahikideak aurkeztuko dizkizuet, alde batetik bertso paperetan Urretxu Zumarragako bertso eskola gaitu da, kasu honetan. Erdarazko narratiba eta poesiako lanetan Jon Obeso Ruiz de Gordoa, Carlos Autenetxe, Antonio Casado, eta Euskarazko narratiba eta poesiako lanetan Patxi Ezkiaga eta Irati Goikotxea ditugu. Zekaztu ez. Aipamen berezia egin nahi dutelako kasu honetan denok ezagutzen duzuen Felix Maraña, eta nik uste dut berak emango diola autokitariari dedikazioa. Gure aurkezpena egin handu. Esan behar dugu, antolaketa lanetan, epaimaikide lanetan, hauek egon direla, baina aurtekoan ere, diseinu lanetan, kutxetako gantza izan dugu, eta oso diseinu politikak egin dizkigu, eta bere ikutu artistikoa ere eman die liburu hori. Eta berari ere eskarrak eman dizkigu. Orokorrean lantalde guztiari eskarrak, eta baita ere parte hartu duten jende guztiari eskarri beroenak eman ez diegu edizionetan parte hartzera altua izan dugu. Hortaz, nik uste dut, honen izango dugula hitz ematea, asko nintzaitelako alde batetik nire ezkerretara Mikel Serrano daukagu, Zumarragako alkatea, eta nire eskuritara baita ere Aitorretegi kultur zirabizia batxua. Eta podcastarako egingo ditu orain, aurkeztuko ditu pixka bat eduki ditugun lanen noraenteko, izenak eta mugimenduak. Bertsoak gaiaretarako aurkeztutako 10 lanak azterturik, ondorengo erabakia argitara ematea erabaki dute. 16 urte arteko mailan 4 lan aurkeztu dira, eta sariduna, 150 euroko saria irabazi du, urtek lehen eman saria edo, goralta oso irakurriko dugu, eta gero saria eman dugu. Horro sariduna, 150 euroko saria, Mikel Iturri eta Txanizek, Urretxukoa bera, eta bere lana Txorradak besteik ez izan da. Eta 16 urtetik gorakoen mailan, bere gartziren aurkeztu dira, eta saria, exaeku banatu da, bi sortzailearen artean, Inigo Legorburua Arregi, Errenteriarra, bera gaindako lana Aiama, izeneko izan da, eta Errenteriako baita ere, Torra Albistur Pulido, bere lana hitzera kontenatua. Eta maila nagusi honetan aipamen berezi bat eman da, diru saririk ez dagokio, baina aipamen berezia bai eta argitaratu izateko eskubidea ere bai. Jose Maria Alberdi Sasitaren, Urretxukoa bera, lana Txirriz Festa izan da, lana. Pasagait ezen, narratiba lehiaketan aurkeztu dira, 151 lan, narratiba lehiaketan, euskeraz 12 eta narratiba erderaz, 149 lan. Eta ondorengo erabakia argitarra ematea erabaki dute epaimahaikideek. Euskeraz esan bezala 12 aurkeztu dira, eta sariduna 600 euroko saria irabazi du Carmele Michelena Etxebesteko Oiartzundarra eskutik izeneko lanarekin. Eta erderazko narratiba sailean, 149 lanen artean, sariduna madrildarra badera Miguel Ángel González. Corre esta quedarte sin aliento izeneko lanagatik. Eta poesien azkenik, hemen guztira 59 lan aurkeztu dira, euskeraz 6 eta erderaz 53. Euskerazko sailean, 600 euroko saria, Aitor Albistur Pulido, Errenteriarrak irabazi du, sonetozko taupadak lanari esker, eta erderazko sailean, sariduna, Elena Roman Torres Toledoko sortzailea izan da, eta bere lana, Hombre desatornillando caminos izan da. Hori da, aurtengo bat da. Ni ez pixat Urretxuko Bertso Eskolako kidea, eta horre epaimahaian honetan ibilidia Bertso Eskolako kideak edo. Eta, esan deten bezala, aurkeztu dira, 13 lan, gure kasuan, 2 maila daude. Maila gazteen maila, 16 urte artekona, eta 16 urtetik gorakoena. 4 lan txikien mailan, gazteen mailan, eta bederatzi helduen mailan. Guretzako, uste 3. laugarren urtea behiaketa kontrolatzen degula, seguro izan da garrana, esan nuke 4. da, eta guretzako oso positiboa da. Azkenean, sortzaileei ematea aukera bertsoak idazteko, bertsoak aurkezteko, eta kalitatea handiko lanak jaso direla urten. Txikien mailan eta handien mailan baita ere, saria banatzeko ere izan dugula zalantza desientekoa, zein iman saria, eta saria jarrozeko maila zuten lan baino gehiago zegoelako, eta horren erakusgarri, maila nagusian, saria azkenen 2 lanen artean banatu dugula, honen azken erabiltzeko ez dugulako erreza izan edo.
Hola ikusita 13 lan aurkeztu dira, pentsa daiteke ez beste lan 13 lan, baina horre Euskal Herrian zer den beste lehiaketan ere, ez da kopuru bat hortxe da bilo, askotan gehiago guztiak jasotzen, eta guretzako positiboa, lehiaketa berri xamarra gure, berri sariena, bertsoa beren atal honetan, eta poliki bere leku hartzen ari da, eta hortan jarratu dugu. Lo que quería decir con esto es que el concurso tiene mucha fuerza y que en 1997 se dio un paso muy importante, porque decimos, el concurso se llamaba Concurso Literario de las Comisiones de Cultura de los Ayuntamientos de Urretxu y Zumárraga. Lehen aipatu da, kopuruaren datuak eta aipatu dira, euskerazko atalean, beti lan kopuru aldetik, juxiago izaten da lehiaketa, baina nik lehiakide izan ezen aldetik, eta orain aldetik ontatik, parte hartzaile guztiak animatu nahi dituzke, eta antolatzaileak ere bai, urtez urte finkatzen joan den lehiaketa honek, aurrera ere bidea luze egin dezan. Trabajar al lado de Félix, que él me ha enseñado lo que es hacer un libro y sobre todo la clave más importante que es el respeto al texto, que al final es el respeto al autor y el respeto al lector. Y bueno, y otra de las razones, porque soy de Urretxu, evidentemente, y mi infancia y mi juventud la he pasado aquí. Y también destacar que la labor de las instituciones, que normalmente siempre atienden a los problemas imperiosos de la vida. En este caso, el proyecto se basa en la razón poética, que no resuelve los problemas, pero sí los diluye. Mira. Bueno, eskerrik asko, beste behin ere, aurtengo Iparragirre saria egiteratik, eta aurtengo lehiaketa hau fallo hauen sari banaketa honetara etortzeratik, eta gehien bat sariketa egiteratik. Historia luze hitz egin du Felixek, bertute hori dauka, beste askoren artean, baina aski izagura da bere bertute dago, ez? Eta horren ingurune bai, esan gara dago, en torno a eso hay que decir, desde luego. Y esto sí voy a repetir, ya que me has dado pie, voy a repetir algo que en su día dije, que desde el primer momento en el cual he asistido en representación del Ayuntamiento de Zumárraga a la obra, y lo dije desde el primer momento que participé en esta mesa, en esta entrega de premios, que no es habitual y que es esa la virtud que tiene, entre otras cosas. Una de las labores y uno de los trabajos de los políticos es hablar cara al público, hablar en público y decir cosas. Y la verdad es que muchas veces entras en una dinámica que evidentemente preparas tus discursos, tus citas, evidentemente es una cosa, pero y que en ese momento también estás en esa dinámica de que evidentemente eres el centro de atención. No sé si es como tiene que ser, porque el protocolo lo marca o no, pero estos pulsos y estas presentaciones y sobre todo el estar participando de estos momentos con esta gente, permitirle la licencia, con esta gente da pie a decir lo pequeños que muchas veces también somos, aunque creamos que no somos tan pequeños, ¿no? Porque desde luego si hay unos virtuosos de la palabra, en este caso son todos los que estamos aquí, en mayor o menor realidad, pero sobre todo los que venís a darnos clases de las cuales aprendemos para luego tener esa, pues no sé, puesta en escena, que también va en el trabajo y va en el sueldo de cada uno. Lehenengo, bersoaren eta honetan, esan bezala, bi maila izan ditugu, 16 urte arteko maila eta 16 urtetik gorakoena. 16 urte arteko mailan, sariduna izan da, Mikel Itorrio Zetxaniz, Urretxukoa, bere lana txorradak besteik ez. Beraz, Mikel, beste Mikelen... Mikel Itorrio Zetxaniz, Urretxuarra. Zorionak, ikantxabatu bat. No, bueno, pues dar las gracias a todos, ¿no? Y bueno, pues eso, pues cantar un verso, ¿no? Aurrera. Bertxokiteko euki genitun
taldirenean egiak, pozik nagola erakusten du, gaurko nire aurpegiak, eskerrik asko ta ongi pasa, aurtengo inauteriak, eskerrik asko ta ongi pasa, aurtengo inauteriak. Bueno, jabeitzagun amasetetik gorako mailan, bederatzen aurkeztu dira, eta esan bezala saria bitan banatu da, exaeko, orduan bi sari ditugu, biak errenteriarra dira, Inigo Legorburu Arregi, Aia Marlanari esker lortu sariaren zati bat, eta beste zatia, Intzera kondenatu Marlanari esker, Aitor Albistur Pulido, errenteriako, Inigo eta Aitor, Aitor Saria komunikaben berezia urtutxo geratu da. Luis Maria Alberdi Sasieta izan da sariduna, Txirriz Festa bere lanari esker. Beraz, Luis Maria Alberdi Aitor Otegi eta Mikel Serranorekin batera, Luis Maria Alberdi Sasieta. Personalkita, Zumarra eta Urretxuko Bertso Eskola eta azkeneko urtietan egiten arian lanagatik eta zorion du eta mirespen puntu dezenteko bat. Ze ikustu dut hori, azkeneko urtietan da egiten ari lan guztiak eta emaitzak ari dira ateatzen. Ikustu dut gazte jendia, txapelketa nebai ze paper hona egin duen. Eta bezaletikan, hori, lehen okurritu zait eta, bueno, guantara urte esente hori. Bueno, aitortani Xenpera Bertso Eskolako gara eta uste dut Xenpera eta Iparragirre ez dira lauzen damaten. Guantara urte esente, hor badaude. Bai, hori, bazakit, aro berri izango da, edo, bueno, orduko gerrak uste dut bukatu diara, eta, bueno, gure maitasun historia aurrera jarraitzen duen Xenpera eta Iparragirrek. Hemen alde honetan baino, oitxoa nago bestalde eta bueno, zorionak saridun guztiei eta bueno, esan hori ondia dela, hemen olako idazle eta bertso jartzaile eta nire izena hauen danan artean azaltzea eta, bueno, besterik gabe eskerrik asko antolatzaileei eta berriro arte. Emango ditugu narratiba lehiaketako sariak, bai euskeraz eta bai erderaz. Erderazkoen haren kasuan, ez da sari ataso duna uste, Miguel Ángel González Bardindarra, beraz emango dugu euskerazko saria. Sarima Carmenen Itxeren Atxebeste izan da, bihartzuarra, eta berak egin duen lana eskutik izan da, beraz. Carmenen Itxeren saria, Garaikurra, Iparragirreren Garaikurra eta diploma nago. Euskerazko sariduna, dagoeneko gure hartan daukagun, Aitor Albistur Pulido errenteriarra izan da. Eta gau sari bikoitzarekin, errenteri aldera beraz, Aitor Albistur Pulido. Dice Carlos que alguien ha puesto cara de eternidad.